Ea zer dien kondoia diburuz. Oso gauza interesgarria topatu dut nire bulegoan. Potroetatik txintxilikatuko dituzule esan behar diezu. Neure metoda daukat. Eskuinera! Horretarako taldeak kaso egin behar dizu, eta ume moko hauek ez dizu inungo respetoik. Nire lankidek ere ez. Ohituta nago. Pelikula bat egin nuen buruan, nire atzetik zebilela. Ez duzu zer txarrik egin. Zorionak, Arene tope entrenatzen ari delako, beste guztian pare. Haren jokatzen jarri ezu? Bai, Baina zergatik? bazuk esan da. Nik? Martxa honetan, Larrak seguru titular jartzen duela. Bai? Zer gertatzen dut. Martxelori bihotzekoak eman dio. Piskat errudun sentitzen naiz. Ez da gure errua, nien naiz errudun sentitzen, eta zuk etzen nuke zertan. Bihotzekoak eman izanak ez du zabatzen egin zuena. Itxaso, asko sentitzen dut. Mila esker. Baina zer gertatzen zaizu? Benetan jakin nahi duzu zergatik ez dudan zurekin irten nahi. Zer romantikoa. Agian seinale bat da.